Aro digitalean datuak aktibo baliotsuenak dira, baina baita kudeatzeko konplexuenak ere. Nola ziurtatuko dugu informazioa kalitatezkoa, segurua eta iraunkorra izatea? Erantzuna datuen gobernantzan dago. Datuak kalitatez kudea daitezen saiatzen dena, modu erraz eta seguruan. Gaur, 5 alderdiri erreparatuko diegu. Datuak, datu azpiegitura, datuen kalitatea, sarbideak eta baimenak, eta auditoretza eta monitoretza. Ondo ulertzeko, denok ezagutzen dugun analogia erabiliko dugu. Bide zirkulazio sistema. Analogia honetan, datuak ibilgailuak izango lirateke. Autoak, kamioiak, furgonetak. A puntutik B puntura informazioa garraiatzen dute. Datuen azpiegitura zirkulazio errepideak dira. Datuen politikak eta araudiak zirkulazio kodea izango lirateke. Datuak, abiadura mugak eta garraio seinaleak nola erabili behar diren adierazten duten arauak dira. Datuen kalitatea ibilgailuen azterketa teknikoa izango litzateke. Datu garbi oso eta zehatza balaztak eta argiak egunean dituen ibilgailua da. Kalitate baxuko datu garrantzitsua istripuak eta autoilarak eragiten dituen ibilgailu matxuratu bata. Eta segurtasuna, auditoretza eta monitoretza trafikoko polizia izango litzateke. Bere lana sistema zaintzea eta ibilgailu guztiek ibilbide egokiak jarraitzen dituztela ziurtatzea da. Kaosa prebenitzeko eta beharrezkoa denean garraioa hobetzeko jarduten dute. Eta nork gidatu dezake. Sarbidea eta baimenak gidabaimena izango lirateke. Edo nork ezin du zisterna kamioia gidatu, ezta? Datuaren gobernantza politiketan definitzen da nor dagoen kualifikatuta eta datu mota bakoitza erabiltzeko baimena duen. Datuen gobernantzan inbertitzea hobekuntzan, etorkizunean, ekonomian eta segurtasunean inbertitzea da. Labur bilduz, datuen gobernantza etorkizuneko autobidean errepide sare digital bat eraldatzen duen aldaketa palanka da. Bertan, informazioa helmugaraino garaiz iristen da, modu erraz eta seguruan. Campaña financiada por la Unión Europea. Next Generation. Plan de recuperación. Gobierno de España. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.